Txute handi zamar batekin bukatu dugu Markelen hitzaldiaren ondoren eta Inigok eduki duen keinu honekin, beraz, uste dut hemendik pozik aterako garela. Ni behintzat oso pozik aterako naiz gaurkoan. Uste dut lortu dugula salto bat ematea aurreko enpresarean azoken aldean. Uste dut gaurkoa izan dela berezia, niretzat behintzat ala izan da. Lortu dugu goizaren hasieran esaten genuen bezala, ekintzailetzaz, finantzazioaz eta bar hitz egitea, punta-puntako erakundeak eta hizlariak ekarri ditugu gaurkoan, eta lortu dugu horietan euskara ere txertatzea. Beraz, ni behintzat gaur oso pozik noa etxera. Eta espero dugu, hemendik aurrera ere, urrengo enpresarean azoketan, edo antolatzen ditugun urrengo foro, urrengo jardunaldietan ere, zuek gurekin ikustea eta horietan ere parte hartzea. Eta beraz, eskerrik asko, poltsetan badituzue balorazioa egiteko horri batzuk, tartetxo bat hartzea eskertuko nizueke eta gero guri ematea zuen balorazio horiek, eta esan bezala, mila esker guztioi eta hurrengo arte.